Egia auzoko guraso batzuk inguratu ziren guregana eta eskatu ziguten ba ea Tabakaleran egon zitzatekeen espazio bat familiak 0-6 bitarteko aurrekin egon ahal izateko eta bertan gauzak egiteko eta bar. Egotearen ideiarekin nolabait defendatu nahi dugu pixkat el derecho a la pereza. Un poco en contraste con la tendencia cada vez más fuerte a la productividad, a primar la eficiencia y el consumo en la cultura también. Egingo duguna da, elementu eta altzari batzuk diseinatzea, eraikitzea eta espazio bat moldatzea. Eta, bueno, gero ideia da, mobiliario hauek hiritarrok aktibatu ahal izatea. Eta baita ere izango dugu hilabeten zehar ba, programazio bat. Eta guretzako aitzaki bada ere bai, pixka bat, ba, material berriak ezagutzeko, gure programan sartzeko ba, hemen eraikitzek diren elementuak egiteko tallerrak, que es un proceso abierto que hemos empezado ahora. Invitamos a todo el mundo que quiera participar y tratar temas diferentes que tengan relación con la educación o con la crianza de niños.